Martxoaren 3 da errepresio krudela, berunez berrez hartzea, diruaren erregela. Batzuentzat zaurilatzak, besteentzako kartzela, Martinez ozioko dolez, idatzi zigun eskela. Burgesek jauregia, eta zeruan partzela, gukalien nazioa, ta intxaurrondoko kuartela, argi ikusi genuen, aurreko etan bezala, mende berri hontan ere, desjabetuak garela. Martxoaren 3 da memoriari bisita, non batzen diren mentaundi, Rojava eta Gernika. Bienvenido Peredar, utzi zuenez fabrika, kaleizkinan geratu zen, txakurren balaz josita. Berriro ikusten dugu, burgesiaren taktika, langileak anulatuz demokraziaz jantzita, naiz urtean behin manifa, gera daiteken polita, bihur dezagun borroka, eguneroko praktika. Martxoaren 3 da iraultzaren oroimena, Francisco Aznar Clemente adierazizkemena. Etorkizun oparoan jarrita itxaropena, langileriaren alde nola eman zuen dena. Asanbladarentzako botere guzti alema, zuei esker mantendu da urte luzetan barrena. Zirriborratu zenuten, non dagoen garaipena, jarraitzea dagokigu, zuek hasi zenutena. Martxoaren 3 da Euskaldunon intifada, defendatu behar dugun memoriaren barrikada. Beldurtu genituen ez olartu zen txakurra da, Jose Castillo hil zuten gure eskarmentu gixara. Begira nola aldatu diren gauzak kamarada, zeo zer aldatu dugu ala, gu aldatu gara, gaur egunera ekarri behar dugu zaramaga. Ez baita ezer aldatzen, dena aldatzen ez bada. Martxoaren 3 da mantxa gorria arropan, Romualdo Barroso hilik, ta batzuk txampaina kopan. Ustezko demokrazia saltzen diguten Europan, langilearen